gabe nire jabean, nire reinuko aixe berrian, ni beti dantzantzan bakar datea, zu nire zalantzan gau ilunetan. Bai, zer ditan blai, tanta, nola nahi, zer duzu salgai, hemen eta orain, termometroa galduta zure beroaren zain. Lasai, epea maituta eta zuzegi jarrai, ni nire jauregia, ni zer ditan blai, itxaropenak galduta, itxaropenak galdutan, tanta, pritxea urkatuta, ipuina bukauta, apurtuz, kateak ta markak, oraingoan libre naiz, enegun berriaren zain, uda beroa aztu nahi, eta orain, izotxerreina zer ditan blai. Sí, que está bien que somos personas, pero hay veces que a las mujeres se nos deja en un segundo plano. Es un secreto, ¿vale?